Kaixo denoi, hauxe da, EITB-ren Miramongo egoitza. Ezagutu nahi duzue, Miramonera sartu bezala topo egingo duzue Miramongo harrerarekin. Eta harreran, gure azafata maiteak esaterako. Olga eta Kris, kaixo! Hemen dago irratia, bueno, hau da Euskadi irratia, eta hemen dago irratia, Gazteako estudioa. Ikusi, Joseba Sakristan, formula egiten. Hemen Miramonen alde honetan grabatzen dira telebista saioak, pasillo inguru hauetan daude estudioak, hemen grabatzen dira Zestanda, Bibazuek, ez duzu esango? Miluze ere, bai, noski. Begira, bizikleta honetan eman zituen bere lehen pedal kolpeak Xabier Usabiagak, eta bueltan doantzan eman zituen guri, eta orain hemen daukagu. Esate dutenez, garai batean hemen beste saio batzuk eta grabatzen zirenean, pasillo hauetan ibiltzen omen zen denetik. Orain pixka bat formalduxeago gabiltza, izarrak ikusten dira tarteka, baina, bueno, esaterako, ni banaiz! Zalantzari gabe Miramongo lekurik ikonikoenetako bat. Hau Arralde da, hemen txaritzen ziren, aurrera eta atzera, Maria Luisa, Lutxi, Xatur, Eusebio, eta egiten zuten den, obretan ari gara Miramonen. Bi eragile edo sustatzaile nagusi dira obra honen zuzendariak, batetik dago Gaudi eta bestetik Calatrava. Orduan aurre ikusten da bukatuko ditugula halako batean. Torri, hemen plato honetan grabatzen da Miluze, eta hemen iskina batean, gordeta daukagu zakua dago. Gau ete baten, ikusi, Miluze, astelenetik ostegunera. Zalantzari gabe, Miramongo egoitzako puntu beroenetako bat, kafe makina, noski. Orduak pasatzen ditu jendeak hemen. Erabaki garrantzitsu asko hartu izan da. Probatu, noizbait, tomate eta atun sandwicha. Ez da ona, baina probatu. Zorionez noski Miramongo egoitza komunez hornituta dago. Baina, bada komun bat, bereziki diskretoa dena. Zure buruarekin tartetxo bat edo pasanaiko bazenu. Hori, garbitzailea ere bertan dago. Lasai egoteko, pixkat patxadaz eta jarduteko, komun hori da ona. Ezakita aipatu duan, Miramongo egoitza dago obretan. Uste dut, nabari dela. Gure lanaldiko momenturik atseginena bazkaltzea edo amaiketako egitea. Horretarako jangela zabalik egoten da, pintxoak, patata tortilla oso ona, tarteka, zorte pixka batekin jartze diote tartean txaka ere bai. Ikuste duzu gune hau dena eserlekuz eta betea dagoela, hemen egiten baitzaile harrera, saioetara, publiko modura datozenei eta leku honi esaten zaio aireportua. Eta Bilbon badaukazue arropuzkeriarako joera eta hemengo egoitzara. Badaukazue aireporturik? Guk bai. Bueno, hauxe izan da Miramongo bisita virtuala, nik lanean jarraitu harra daukat, ze obrak egitea ere badagokigu guri, etxeko langileoi, beraz nahi duzunean, etorri bisitan eta beste bat arte, agur! Ahi ba, ba, boi!